Automobilgintzaren sektorea munduko aurreratuenetako bat da. Etengabe ari da erosotasunean, segurtasunean eta ingurumenean bilakatzen. Eta hori dela eta, ibilgailu jasangarrienen eta eraginkorrenen garapen teknologiko berrien abanguardian dago. Horretarako, zenbait arlotan ikertzen du besteak beste, ibilgailuen simulazioan, pisua arintzeko material aurreratuetan, errekuntzako motor alternatiboetan, ibilgailuen elektrifikazioan, gidatze autonomoan edo fabrikazio aurreratuan. Datozen urteotan beste aukera bat irekiko da eta aprobetxatu egin beharko dugu. Merkatu nitxo askotako erreferente teknologiko izaten jarraitzeko. Automobilgintzaren sektorea Europa mailan IG jardueran gehien inbertitzen duen industria da. Egoera horrek hazten jarraitzen du mugikortasunaren erronkei erantzuna emateko. Basque Mobility. Eusko Jaurlaritza. Euskadi. Auzolana.